Pinotxo eta Kilke diztunan arteko historioa. Hemen ikusten da neska mutiko gaiztoi ez zaiela bat ere gustatzen, gai baino gehiago dakitena zuzentzia. Beste batian, Jepello Dugabaia kartzela zegoala, Pinotxo egitegi gauzan karabinian eskutatik, da odon saltoka kalea muntzan, bihaien etxea bilu zen. Baina beste ate bat erdilik ita ikusi zuen, eta odon area sartu eta luzea bota zen. Oso guztua zeon, eta alako baten klik haitu zuen. Gora bitu zuen da, Kilke diztuna zeon. Odon esan zion, odon Kilke diztuna galderak idena zitzaizkion. Abate eskola jute altzan da, Pinotxok ez esan zion. Da, odon diskutitzen bezala azizian, bi alkatekin. Da, alkiaten gainean Pinotxok egut bat hartu zekan. Da, odon bota intzua eta Kilke diztuna, ez zion nahi jotzian, baina Kilke diztuna eroi eta hil nintzen.